Kaixo, ongi etorri magazinera, gaur Ekainak zazpi asteartea Ines Castillejarekin egonen gara, bera Nafar Ateneoko eledunetako bat da, eta bera kontatuko digu Nafar Ateneoak ba, udarako, uztaila eta ekainarako ba, prestatu duten egitaragua. Baina hori baino lehen has gaitezen betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin efemerideak. Ekainaren zazpia zen, 1484 Gaztelak eta Portugalek mundua erdi banatzeko Tordesillaseko ituna izenpetu zuten. Eta 1929ko ekainaren zazpian, Vatikano hiria estatu buru jabe bihurtu zen. 1942an, Bigarren Mundu Gerran, Midwayko gudua amaitu zen. AEB-ek armada eta abiazio japoniarraren aurka lortu zuen garaipenen preziatua. Eta 1968an, ETAk bere lehen hilketa burutu zuen, Bilabonan Jose Angel Pardines Guardia Zibila erail ondoren. Ondorengo tiroketan, Xabi Etxebarrieta etakidea hil zen Tolosan, iesi zioanean, hau ere lehena izan zen. Gozen agendarekin. Gaur asteartea Euskaraz kalean Dindaia Fundazioaren eskutik Hegoalde ikastolan bortzetan egonen den ekimena. 6etan festa labagunean aurkezleak Xabi Lozano eta Edurne Kotx izanen dira. Eta Beltzaren infrentzua amorruaren ume liburuaren inguruan elkartuko da irakurle taldea Zibikanen Angel Errok bideratua. Asteazkenean, bihar, Euskaraz kalean ekimena ere Iturramako Asenjo Pintoaren plazan, hiriko plazetan Euskaraz jolasteko ekitaldi batean, elkartuko dira, bortzetan. 6etan, katxiporreta ikuskizuna egonen da, kui-kui izenpean, Pirritx, Porrotx eta Mari Mototxekin, Patxi Larraintzar ikastetxe publikoan izanen da. Sorgin txikia ipuin kontalaria Lur Usabiagaren eskutik, Iruñeko Zibikanen 6etan. Eta liburu aurkezpena ere, Gladys del Estal, erailketa baten ikerketa antropologikoa. Carlos Irujo eta Txuri Oio antropologoek eskainiko dute hitzaldia, 7etan labagunean. Euskal Irratiak 40 urte liburuaren aurkezpena 8etan, Zaldiko Maldiko Kultur Elkartean izanen da. Eta hortzegunean, Euskaraz kalean ere berriro izanen dugu, Antoniutin, hiriko plazetan Euskaraz jolasteko ekitaldia ekimena da, bortzetan. Joseba Irazoki eta lagunaken kontzertua kantu eta hitza zikloaren baitan, erraldoien txokoan izanen da, 8etan. Eta seksualitatearen zirrikituak arakatuz tailerra, bortzetan labagunean. Hiru gau geruza poema liburuaren inguruko errezitaldia egonen da Katakraken. Gauaren geruza guztiak zeharkatzeko prest, poetaren ahotsa eta musikariaren gitarra. Soil ederregirik gabe, Amaia Lainon eta Xabi Estrubelen eskutik izanen da. 7etan. Eta Zui Itxua liburuaren aurkezpena, Karrikiri elkartean Josu Jimenez Maia eta Tere Irastortzaren eskutik, 7:30. Hortziralean, Ekainak 10, ipuin eroak eta pontxaren jokoak, ikuskizuna Jaione Urtasun ipuin kontalariarekin, Iturramako Zibiboxen arratsaldeko 6etan. Ikus ditzagun egunkarien azalak. Diario de Noticias asteko, lerroburu nagusian, bi langile itota hil dira Garesen eta beste bat maiatzean Zinfan izandako erorikoaren ondorioz. Jose Luis Coral eta Jonathan Salvador minda putzu bat garbitzen ari zirela hil ziren Sarriako Jaurerriko kakatoegian. Agustin Eskobesek 17 egun zeramatzan ziun ingresatuta. Argazkian berriz, txaranga bat Iruñako aldezarretik, azken eskaloia jarri dute izenburuan. Iruña San Ferminetarako atzera kontaketan hasi da. Eta berri gehiagotan, PSN-ek eta Geroa Baik akordioaren bidea itzultzearen alde egin dute. Baita ere, Nafarroak 5.200 autonomia berri sartzea aurre ikusten du.
eta Boris Johnsonek barne zentsuraren mozioa gainditzea lortu du. Diario de Navarran lerroburuan bi langile hil dira garesko beitegi bateko minda hobi batean. Argazkian baita ere festa giroa Iruñeko udaletxe parean eta izenburuan hilabete bat San Ferminetarako. Beste berri batean Rafael Uarte Nafarroako gurutze gorriko presidentea kargutik kendu dute. Ez dituzte arrazoiak argitu eta Pedro Arzost jarri dute bere ordez. Garako lerroburuan letra handietan, abokatuek justizia errestauratzaile eraginkorrerako jarraibideak ematen dituzte. Azaltzen denez, Amaia Izkok eta Txema Matanzasek biktimei, presoei eta oroar euskal gizarteari lagunduko dien justizia errestauratiboa erreztu dezaketen jarraibideak aurkeztu dituzte. Argazkian berriz, Boris Johnson eta izenburuan, Boris Johnson barne zentsuraren moziotik bizirik dago. Lehen ministro britanikoak alderdi kontserbadorearen eta gobernuaren buru izaten jarraituko du, barne zentsura mozioa gainditu ondoren, nahiz eta bere lidergoa oso ukituta geratu den. Eta beste berri batean, Errusiak eta Ukrainak zerealak esportatzeko akordioa erdietsi dute. Berria egunkarian, hemen ere bai, bi langile hil dira garesko esne ustiategi batean gertatu den lan istripuan. Minda putzu bat usteko bidean harrapatuta gelditu dira bi behargin. Bermeon, supermerkatuko langile bat zendu da bere lanpostuan, bihotzekoak jota. Aurten 34 pertsona hil dira lanean ari zirela. Argazkian ere Boris Johnson eta izenburuan Johnson kinka larrian, Erresuma Batuko lehen ministroak alderdikideei konfiantza mozioa gainditu du, baina kontrako boto kopuru handiak ahuldu egin du, 211 izan ditu alde eta 148 aurka. Argazki txikiago batean kontzentrazio bat ageri da eta sexu erasoa Arbuio Zabala Beasainen. Bukatzeko Euskal Herria Irratia, berri nagusian, bi behargin itota hil dira garesen lan istripuan. Señorio de Sarria beitegian gertatu da ezbeharra, minda putzu bat garbitzen ari zirela. Joan den astean Oiokin zauritutako beste langile bat hil zen atzo, ospitalean. Astebetean 4 langile zendu dira Nafarroan lan istripuetan. Eta beste berri batean, Arturo Kampion Euskaltegiaren 50 urte eta 11 irudi ikusgai. Eta azkenik, hasi da unibertsitatera sartzeko hautaproba. Nafarroko unibertsitate publikoan gaurtik hasi eta ostegunera bitarte unibertsitatera sartzeko azterketak eginen dituzte 3706 lagunek. 952 euskaraz eginen dute. San Fermin ikastolako ikasle eta irakasleekin mintzatu da Euskal Herria Irratia. Bai, hoi barkatu, ez dut ikusi kendu. Gaurko eta biharko eguraldia, goizean lainotuta eta arratsaldean ostarte zabalak gaur. Behodeiekin argituko du egunak eta han hemenka euritanta batzuk bota ditzake, batez ere ipar partean. Alabaina eguerditik aurrera, ipar-iparrekialdeko haizearekin hodeitza desegin eta giro eguzkitsua gailenduz joango da. Nafarroa hegoaldean, goizean goizetik urdingune ederrak nagusituko dira. Baina ziertzoak enbarazu apur bat egingo du. Temperatura maksimoak 20-25 gradu artekoak izango dira, eta hegoaldean pitxin bat altuagoak. Eta bihar fronte ahul bat igaroko da eta lainotuta egongo da. Goizean goizetik hodeitza ugarituz joango da, batez ere ipar partean, eta eguerdirako hodei geruza nahikoa trinkoa izango da. Han hemenka euri pixka bat egin dezake, gauza gutxi, eta batez ere arratsaldean eta ipar partean. Hegoaldean bustitzeko probabilitatea txikia izango da. Goizean haizea ipar-ipar-mendebaldetik finkatuko da, eta arratsaldean bizi-bizi ibiliko da, batez ere Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak koska pare bat behera egingo dute.
Eta gaur Ines Castilleja Nafar Ateneoko Euskara Saileko eleduna edo bokalarekin gaude. Arratsaldeon Ines. Arratsaldeon. Milesker gurean egoteagatik. Bueno, hemen gomitagatik. Milesker, hemen ja behin baino gehiagotan egona gainera. Beraz, gaurkoan ere kontatzeko pixket ekaineko eta udako programazioa zein izan den, baina lehenik eta behin galdetu nahi dizut. Ba bueno, baldin badago ikusle despistature bat, ez duela Nafar Ateneoa ezagutzen, bueno, zer egiten duzuen zentro honetan. Bai, ba, Nafar Ateneoa da ez Iruñan bakarrik baizik eta Nafarroan kultura inguruko ekimena, jardunaldiak antolatzen dituen irabazi asmorik gabeko erakunde bat. Orduan bertan sail desberdinak daude, nire bokalia edo leduntza euskararena da, baina badaukagu arten leduntza, musika, literatura espainola o gaztelaniazkoa, humanitateak, gaztedia o juventud sail bat, eta bueno, pues, sail desberdinak daude, eta sail guztien horien asmoa helburua da, pixkat kultura arloan, sail horiek sustatzea, uztartzea, horren inguruan jardunaldiak ekimenak antolatzea, eta hori da asmoa. Baduzuen zentro batean. Badaukagu egoitza bat, Iruñan, Barainain etorbidean, pixkat hori izkutuan dagoena, eta antolatzen ditugun ekimenak, izaten dira, Iruñeko egoitza, udale egoitza desberdinetan, edo Nafarroan zehar ere bai. Adibidez, bueno, kontatuko dizuet, adibidez ustailean badaukagu Auritzen, bueno, jarduera bat egite, bueno, programatuta egiteko. Orduan, bueno, aurrera gau kontatuko dut, ez, Auritzeko apiskatara inafaratenea gozare egiten duen. Eta Iruñan, izaten da, kondestablen egite ditugu gauz asko, ziboksetan, bueno, apiskate, zibikanen ere bai, Nafarroako liburutegiarekin egiten ditugu eta kontatuko dute egin izan ditugun ekitaldi interesgarri batzu, gainera badaukat beste bat kontatzeko. Ekainaren 13an bertan egingo duguna. Bueno, horrelako Iruñan dauden horrelako aretoetan edo gunetan. Beraz, Iruñan egoten diren ekitaldi kultural handitzen atzean hor dago Nafar Ateneoa, ez da? Bueno, gainera erranduzu irabazi asmorik gabekoa. Eta entzuna dut, horren sustengu garrantzitsuetako bat direla bere sozioak, ez? Eta badituzuela 600-tik goiti. 650 inguru, bai, da hori, kideen zeren kuoten bitartez finantziatzen den erakunde bat da. Bai, eta, bueno, diru laguntzak eta, bueno, aurkezten gara, horien deialdietara, baina hori, bere sostengua da kideen kuoten zera. Orduan, bueno, hemendik ere, guztien baldin badia zue, gonbita egingo dut, jendea zera kidetu dadin, eta, bueno, kultura ez bakarrik Iruña, baizik, eta Nafarroan kultura sustatzen lagundu nahi duen guztiari, bueno, aukera daukala, Nafar Ateneoko kide egiteko, eta gauza interesgarriak egiten direla. Kide eginez gero, bueno, ze modutan parte hartzen aldut edo, zer tokatzen zain? Bueno, kide eginez gero, aukera dago, ekimenak proposatzeko, baldin badago idazleren bat, edo arte munduan egileren bat, edo Ateneoren bitartez zerbait aurkeztu dezaken, edo karpenen bat egin dezaken norbait, aukera polita dauka, Nafar Ateneoko kide izan da, aukera edo errezago dauka bere lan hori ikusgarri egiteko, ez? Eta kide ez denak ere bai, baina kideari noski lehentasuna emango diogu. Hortxen ba, beraz, deialdi txiki hori egin duguna. Hoxe. Eta orain, frogatzeko egiten dituzuen gauza hauek, hain zuzen, kontatuko diguzu, uztailan eta hemendik aurrera bat duzuen programazioa, ez udara begira. Bueno, zer duzu egin, ez zara antolatu duzu. Asko gara ekainean, zehaz, ekaina potente dator, orduan ekainean, euskaraz nik bi bokalia dauzkat. Euskararen kontatzen atorri nez, baina nineiz euskara saileko bokala eta zientzia saileko bokala. Zientzia saila ere badaukagu. Eta zientzia euskaraz eta erderaz, bietan. Euskara, euskaraz. Biar badaukagu zientzia bokaliatik antolatutako gaztelerazko ekimen bat. Esteban Indurain irakaslea etorriko da sobre juegos y matematikas hitzaldi interesgarri bat. Ematera, zirikanen izango da, arratsaldeko 7etan, eta interesgarri izango da. Baina, kurtsontan zehar,
Jose Ramon Etxebarria izan dugu, zientzia inguruko lau hitzaldi euskaraz eman dituena zibikaren, oso interesgarriak eta oso potenteak, eta nahi izan ezkero interneten bitartez, Ateneoren YouTube kanalaren bitartez ikusgarri daudenak, orduan, bueno, ba, zientzia eta euskera, ere, ze euskera beste arlo batzuekin ere lantzen ditugu, eta zientzia ere bai. Bai, hori, bueno, bihar, hori, Esteban Indurain Unibertsitateko irakasleak emango du sobre juegos y matemáticas izeneko hitzaldi bat, aurretik ere eman zuena, eta, ba, bueno, jende, persona batzuk ezin izan zuten bertan egon, une hortan pandemiaren eraginez era foro kontuengatik, ba, bueno, ezin izan zutelako sartu, eta bihar, ba, hori, egongo da bigarren aukera hitzaldi hori entzuna izateko. Ez direla bideo jokoak, baizik eta jokoak. Jokoak orokorrean, bai. Eta horiek, eta matematikak, bai. Bai, hori da, bai. Nola jokatzen den matematikak. Bai, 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 zer eragin izan duen matematikak, bai, historikoki izan diren joko jolas ezberdinetan. Bueno, ez dut gehiago aurreratuko, baina interesgarria da. Hortzen, sorpresa. Hoxe. Ostegunean, Karrikirin egingo dugu Nafarroko kide den, eta Euskara Bokala izan zen, Josu Jimenez Maiak idatzi duen liburu baten aurkezpena. Zuhitxua ditzen da, bueno, ba, ekialdeko kulturaren inguruan jaibun eta jaikuen inguruko saiakera interesgarri bat idatzi du, eta Josu Jimenez Maiarekin batera, Teri Irastortza, Bergarako zera idazle eskolako zuzendaria denak, zera aurkezle lanak egingo ditu, Karrikirin zazpiterdietan, ostegunean. Eta, bueno, nik uste dut interesgarri izango dela. Urrengo asterako, amairurako, ekainaren amairuan, arratsaldeko zazpiretan Nafarroako liburutegian izango ditugu Txominpeien eta Joseba Sarrionendia solasean. Orduan, iruditzen zait hori ere, bueno, interesgarria izango dela. Ze biak dira euskal literatura garaikidearen bi referente, bi pertsona potente, Nafarroako liburutegian egingo dugu eta, bueno, ba, iruditzen zait interesgarria izango dela. Eta eginen dute, ba, ezagitu, errezitaldi bat edo... Ez, asmoa da, bien artean, bueno, asmoa zen Txominpeien, bueno, Txominpeien ja badaukadin bat, baina bere, bueno, lana, bere bizitzan zehar egin duen lana bai idazle moduan, bai, bueno, ba, pixka bat bere ideologiaren inguruan egin dituen hausnarketak eta saiakerak, potenteak dira, orduan asmoa da bien artean solasaldi bat izatea. Bakoitzaren ibilbide literarioaren inguruan eta bueno, pues bakoitzak egin diz, literaturari eta euskal kulturari egin dizkion ekarpenen inguruan, ba bueno, pues horren inguruan bien artean solasteko. Eta pentsatzen dut horren aritik bakai handi jorratu, ez azkenen. Hori da, bai, eta gero entzuleen arte, ama norbaitek galderarik ekarpenik baldin badauka, ba bueno, aukera interesgarria iruditzen zait. Ondoren, urrengo astazkenean, ekainaren 15ean, alegia, Iruñako, ez dut esan, Nafarra Ateneok Iruñako udaleko euskara kulturarekin batera hilabetero antolatzen du ba, ekitaldi bat. Orduan, hilabete hontakoa izango da, ekainaren 15ean, Kondestablen, Igor Ejurra, etorriko da, musikaria, Nafarroko, ez nola da, ze, ai, hori. Nafarroko, jo, ez, bueno, orkesta zuzendaria, eta, bueno, Igor Ejurrak kontatuko digu, hitzaldi bat emango du, Lorenzo Ondarraren lan koralaren inguruan, berak informazio asko dauka jasota, berarekin harreman pertsonalizan zuen, eta horren inguruan, bueno, ba, solasaldi interesgarri bat entzuteko aukera izango dugu, Kondestablen, arratsaldeko zazpiretan, Iruñako udalarekin batera antolatutako jardunaldi ekitaldi batetan. Abez batzen funtzionamenduaren inguruan, hori da. Bueno, nola den, ez? Abez batzen, eta alor hori. Bai, eta Lorenzo Ondarraren ekarpen handi hori, ba, baina ikusgarri egiteko, edo bai, horren inguruan arituko da. Hori, 15ean, 17ean izango da, kurtsontan zehar egin dugun Nafarra Ateneoak Golenekin batera, Golenek ere laguntzen digu, o, bueno, gure bide lagunda, ezta?
eta kurtsontan antolatu dugu Nafarroako euskarazko filme ziklo bat. Mm-hmm. Ba, ostiral honetan izango da ziklo horren azkeneko filmaren emanaldia, filmea izango da Bihotzondoko sekretuak, Sekretos del Corazón euskarara bikoiztua, Montxo Armendariz Aldiak zuzendutako filmea. Filme hori aurkezten egongo da Jose Maria Sin, filme hortan parte hartu zuen aktoretako bat, eta bueno, filmearen aurkezpena eta ondoren solasaldi bat edukiko dugu Kolemetan, eta bueno, hortarako ere, ba, bueno, aukera interesgarria, filme polit bat ikusi alizateko, eta horren inguruan ba, solasaldi bat eduki alizateko bertan parte hartu zuen norbaitekin. Hori, aste azkenean, urrengo astean, 23an, bilduko da Josemi Elbidador poesia taldea, Ateneon baitan sortu zen poesia taldea, hilabetero elkartzen gara, eta ba, kurtsoari bukare emateko, Fito Rodríguezek idatzi zuen Alakisteinen bidea liburua, horren inguruan Fito Rodríguez egongo da bertan, Fito Rodríguezekin batera Jone Rubio, Uarte Museo garaikidean, ba, bueno, komisariotza lanetan dabilen arte inguruko pertsona, bueno, pues aditu bat, eta zera Fito Rodríguezek idatzi duen liburu hau bada poesia surrealista eta pintura surrealista pixkate uztartzen dituen saiakera moduko bat, liburu interesgarri bat da. Orduan, Josemi Elbidador taldea ere bertan egongo da, bertan Fito Rodríguezek itzuli dituen poema surrealista, egile surreal, poesia egile poesia surrealista idatzi duten egile batzuen poesia horiek itzuli eta bertan jaso ditu. Orduan, bueno, ba, horietako batzuk errezitatzen, baina Josemi Elbidador taldeko kideak egongo gara, ni ere banaiz talde horretako kide. Eta, bueno, Fito Rodríguez eta Jone Rubioren artean, ba, solasalditxo bat ere egongo da. Eta hau taldea, irekia da? Taldea Inez? Irekia da, bai. Josemi Elbidador taldea hilabetero elkartzen da, hilabetero egile desberdin bat aukeratzen dugu, egile obraren inguruan aritzen gara, ba, gaude hor talde bat pixkat fijo garenak, baino taldea berez irekia da. Hilabete batean, baldin badago norbait, hilabete hortan jorratuko dugun egilea pues, interesatzen da jona, aukera dauka ba, bertaratzeko. Orduan, hasieran fizikoki elkartzen ginen, Nafarroateneoko egoitzan, baina pandemia etorri zen, eta online bidea iriki genuen, beraz, orain, pandemia pasatu dela uste dugun honetan ikusiko. Bueno, kontua da, bi bideak mantzen zigula. Bertaratu nahi duenak pues, aukera dauka, eta online segitu nahi duena, ba, aukera hori ere badauka. Orduan hor, ba, bueno, gure artean aritzen gara, baina bertaratzen den horrek ekarpen bat edo zer baldin badauka, ba, aukera dauka bertan ba, hoi, bere ekarpena egiteko. Pentsatzen dut, ba, olerkiak, poesia itzultzea komplikatua baldin bada, surrealista, ja, bereziki komplikatu, ez? Fitok hautsi behar izango du buru. Bai, bai, baina Fito pertsona interesgarri da, baina bai, egia da, bai, hor lanketa interesgarri badago. Orduan gainera, bueno, aprobezatuko dut esateko Josemi Elbidador taldea euskarazko poesia lantzeko eta sustatzeko talde bezala sortu zela, saiatzen gara, bueno, lehen behin elkartzen gara, esaten izun bezala, eta saiatzen gara ba, tartekatzen bertako, berez euskaraz idazlea den norbait, eta euskaraz idazten ez duen, idatzi ez duen autoreren bat, baino bere lana euskarara itzulita dagoena. Orduan bai itzultzaileak, bai bertakoak lantzen ditugu, emakumezko eta gizonezko ere tartekatzen ditugu, pixkat guztiak jasota egon daitezen, eta bueno, interesgarria da. Zergatik izen hori, nor zen pertsona hau? Josemi Elbidador izan zen Iruñean, ba, euskararen euskalgintzan oso lan potenteak egin zituen pertsona bat, gazte hil zen, ba, bueno, iktus batek ebanda, eta bere omenez jarri zitzaion izena taldeari. Poesiare idatzi zuen, ba, euskarabi liburu,
bi poesia liburu, eta horretaz aparte ba, euskalgintzaren inguruan lanketa antologia eta lanketa politak egin zituen, Iruñean eta Nafarroan. Nafarroako euskalgintzaren inguruan. Ba, hortzen zuen talde hori, ekaina beraz, potentea, ez dakik gauza gehiago bai duzuen ekainean ere bai? Ekainean, ez hogeita iruan izango da hori, Fito Rodríguezen liburu horren inguruan azkenekoa, eta ustailerako ere badaukagu ustailaren batean, hori Auritzen, gainera, ja ez da Iruñean izango baizik eta Auritzen, egin nahi dugu mainguru bat Hemingway, Euskal Herrira behin baino gehiagotan egon zen, eta horren inguruan ere idatzizko testigantzak utzi ditu, orduan irati eta inguruan ere egon zen, eta bertan izan dago egonaldiez ere idatzita utzi ditu gauza batzuk. Orduan, batetik hori, bestetik badago Edorta Jimenez idazleak prestatu zuen duela pare bat urte, erakusketa bat, Hemingwayan Euskal Herria deitzen dena, eta ustailean zehar Auritzen egongo da ikusgai. Orduan, horren ekimen osagarri modura edo, antolatu dugu gai horren inguruko mainguru bat. Eta mainguru hortan egongo dira Edorta Jimenez, eta erakusketa prestatu duena, eta Hemingway buruz liburu batzuk ere idatzi ditu, eta asko daki Hemingwayren obraren inguruan. Iñaki Sagarna da oraintzen erakusketarren komisariotza eramaten duena, Josu Jimenez Maia, egongo da bertan Josu Jimenez Maia askokoa da, Ateneoko Euskara Saileko bokala izan zen, nire aurretik, eta baita jantzia dago gai horren inguruan, ni ere egongo naiz hor pixat moderatzaile lanak egiten, hasiera batean aurreikusia zegoen Alberto Barandiaran, bertan egotea, baina osasun kontuak direla eta ezin izan du egon. Alberto Barandiaranek idatzi zuen kontrabandisten bideo, saiakera bat, Hemingwayren inguruan, eta osasun kontuak direla eta ezin da egon, baina hasiera batean aurreikusia zegoen bertan egotea. Eta hori izango da ustailaren batean, Auritzeko kulturretxean, arratsaldeko 7etan, eta horrekin batera ustaila osoan zehar Hemingwayan Euskal Herria erakusketa bertan ikusgai, edo norentzat. Hango udalak ere antolatu ditu Hemingway egontzen lekuetan zehar ibilaldi batzuk, interesgarriak izango direnak, eta hori pixkat boro beltzeko, bai ustailean, edo idekiera egiteko ustailaren batean, 7etan, mai gurua. Nola baitere ere Hemingway San Ferminetatik ateratzea, ez? Beti gaude hor San Ferminak eta bai, Iruñean pixkatze ezaguna da San Ferminetan hori egontzelako, baina Nafarroa zehar, Euskal Herrian zehar egontzen, eta gainera idatzita utzi ditu testigantza asko, eta erakusketa, Edorta Jimenez idazleak prestatu duen erakusketa horten erakusten dira Hemingwayk Euskal Herrian izan dako egon aldien inguruan, informazio eta gauza interesgarri asko. Ba, hortxen Hemingwayena, ez dakit ustailean bertze zerbait programatu dugu duzuen? Ustailean, ja, ustaila eta bustua jai hartzen dugu, eta irailaren berriz bultatuko gara gauza gehi haurekin. Nahi zuzen ere, ondartzan irakurtzeko, ez? Aukera hartzen duzu. Hoxien, bai, ba. Bikain, ba, hortxen, pentsatzen dut guztia, Ateneoko webgunean eta hainbat okitan egonen dela ikusgai, ere bai? Bai, webgunean badago, agenda guzti hau webgunean ikus daiteke, sartu eta bertan agenda, eta horra saltzen dira gauza guztiak. Eta informazio gehiago nahi izan ezkero, Ateneora deitu, edo idatzi, edo aukera idatzi edo deitu. Eta horren berri, eta gero, ekitaldi hauek, gaur nion etorri nahiz kontatzera, baino data gerturatu ala, edabideetan zabaltzen da. Eta saretan ere gaude, Ateneo Navarro, hor gaude, Facebooken, Twitterren, Instagramen, beraz, jakin nahi duena, dauzka bideak, jakiteko eta xetasun gehiago dut. Kulturaz interesatu nahi duena, urtsema daukera, ekaina oso potentea, gauza handana batekin, eta ustailan Hemingway. Hola, laburpen gisa horrela utziko dugu. Inez, lehen errandizut, galdetu nahi nizuela, ixteko, ez?
hausnarketa txiki bat egin dezagun, azkenean, bueno, ikusten dugun bezala, ikaragarrizko lanketa egiten duzu zuek, ez, kulturaren inguruan, eta galdetu nahi nizun, bueno, zergatik ikusten duzu garrantzitsua gaur egun ere, ba, ez dakit, ez, kulturari, ba, sustatzea, ez, erran edut gaur egun, ba, interneten dena eskuragarri dagoen garai honetan, zergatik ikusten duzu zuek garrantzitsua nola bitere, bueno, saiatzea guzti honi ematen ba, bere espazio. Nik uste dut, kultura garrantzitsua dela pixkat, eta ez gaur egun bakarrik, baizik eta historian zehar, iruditzen zait, kultura izan dela pixkat bizi dugun garaiari adierazgarritasun bat emateko modu bat, ez? Esan, bueno, historian zehar ikusi ditugu kulturaren bidez, idazlearen bidez, margolanen bidez, adierazi izan dela garai hartan bizi izan dena. Orain adibidez, pandemiaren garaian, Ukrainaren gerraren garaian, ez dakiz zer, ba, bueno, hor ikusi da, kulturak bueno, nola islatu duen bizi izan dugun garai hori, ez? Bueno, agian ez orain, baina historian zehar bai, ez? Eta irutzen zait, pandemia garai honetan, ma, pixkate, bueno, kultura horren gabeziaren hor ikusi izan dela, kultura behar izan dela, pixkate, bueno, pues, gertatu zaigun guzti honi, ies bide bat emateko, ez da? Nola baitere, funtzionatzen du, ez dakit, gure jendarteak gorputz bat izango balitz, ba, bere zati emozionala, ez? Hoi da. Olako zerbait, espresatzeko zer, oida, bai, zer pentsatzen bai, bai. Du. Espresio bide, hoi da, espresio bide bat, bai, ies bide bat, bai. Ba, bueno, espresio bide horretarako aukerak beraz, erran dugun bezala, ekainan eta uztailan. Hemen utziko dugu, Unes Castiella, Nafarra Ateneoko, ba, Euskara Saileko eleduna, bokala. Milesker, arratsaldeon tan gurean egoteagatik. Eta, bueno, aurrera ere egonen gara, seguro. Bai, bai, zuk nahi duzun handeitu eta etorriko naiz. Ederki, eskerrik asko. Eta ikustitzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Berriozarren jaietako kartel lehiaketa martxan da dagoeneko. Ekainaren 10 arte oraindik ere festak iragartzeko kartelaren proposamenak bidaltzen ahal dira. Eta Burlatan herritarrei arreta emateko bulegoan jendearentzako ordutegia aldatu dute. Eta ordutegi berria 8:00-etik 14:00-etara izanen da. Horretaz gain, kirol eskoletan aurrez izen emateko epea zabaldu dute, eta ekainaren 10-era Resports aplikazio bidez ematenako da izena. Baita ere, deialdia goi mailako arkitektoen lanpostua aldi baterako betetzeko izengaien zerrenda osatzeko. Lehiaketa oposizio prozesuaren bidez Burlatako udalean sortzen diren beharrak betetzeko eginen da. Eta Iruñean, aparkeleku laranja izango da San Ferminetan, uztailaren 8:00-14:00, biak barne. Uztailaren 15:00-21:00 aparkaldi mugatuko eremuak urteko gainerako egunetan bezala jarraituko du. Eta Takonera parkeak hartuko ditu San Fermineko juego-re-juego, sormena eta berrerabilpena ardatz dituen aurrentzako gunea. Gune berri hau uztailaren 7:00-14:00, 11:30-etik 14:00-etara eta 8:30-etik 8:30-etara irekiko da. Eta 6:00-an arratsaldez bakarrik. Horretaz gain Iruñeko alkateak udaleko ingurumen mundu egunaren inguruan antolatutako lur bakar bat aurrentzako marrazki lehiaketaren sariak banatu ditu. Lehiaketa 3 eta 12 urte bitarteko adingabei zuzenduta zegoen, 3 kategoriatan banatuta. 40 lan baino gehiago aurkeztu dira. Eta San Ferminetan 1.500.000 edalontzi berde berrerabilgarri jartzeko gonbita egin die Iruñeko ostalaritzari udalak. Tokiko gobernu batzarrak Barazdin fundazioari esleitzen dio festaren elementu horren logistika eta garbiketa. Eta azkenik San Ferminetan hiriko kaleak iruindarren aurpegiekin jantziko dira. Larun bat honetan argazki sorta bat prestatuko da udaletxean komunikazio kanpaina hau
ilustratuko duten argazkiak jasotzeko. Hau izan dena gaurkoz magazinean, milesker hor egoteagatik, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.